Korrika badator eta beragaz batera korrikaren agenda kulturala. Getxoko udaletik ekimen honegaz bat egin gure izan dugu eta horretarako asteotan motorrak berotzen joateko hainbat eta hainbat ekimen edukiko dugu kulturaren munduan euskera hutzean. Zergaitik? Kultura be euskera sortu bardalako, kultura be euskeraz egin bardalako eta aukera monbarriako horreri be. Horregaz, euskeraren erabilera be sustatu egiten dugu. Aurten, korrikaren leloa hitzekin da, beraz, erabili egin behar dugu, hizkuntza bat hitzez osatuta dago, eta mantentzeko daukagun era bakarra hitzak erabiltzea da. Beraz, hitzekin jardun dagigun kulturan, zein kalean egunerakotasunean. 22. korrikan egitarau oparoa prestatu dugu Getxoko korrika kulturalerako udalarekin batera eta Egizuren eta Alberen parte hartzearekin. Besteak beste, Anari eta gure omenduak, Pirritx, Porrotx eta Marimoto txekarri ditu udalak musikebarrira. Horrez gain, Romo Kulturetxean, Egizuk korrikari buruzko mahai ingurua prestatu du 24. Eta apirilaren 2an, Uribe Kostako bertsolari txapelketaren finala edukiko dugu Asebarrin, Alberen eskutik. Ez galdu aukera eta gozatu martxoko eskaintza.